Arratsaldeon txoriene, zemuz hause? Ondo gauze! Ondo! Pikantea! Osea, spoiler. Gaur pikantia daukau, gaur errezta pikantia. Patata suarrak. Ostras, izen horrekin ja suarrak. Patata brabak, niretako beti izan di patata brabak. Mesedes, Bilbora juten za eta brabak esaten duzu eta ez dutzu ezerratatzen. Zu juten za edozein tabernatara Donostin, Bilbonero. Kaixo, patata, gaina, hola jarra. Kaixo, patata suarrazio bat, mesedes. Eta, Katalunia herrerara nola nahi dituzu. Joen mejillonerara, da eskatu suarrak, abersatatzen dut zuen. Mejillonerakoak ezagutzen dituzte horiek. Zu jun eskatu suarrak eta zeiun suarrak, noski? Eingo daue. Zeran eingo ditudan, nire patata suar tradizionalak. Lehengo berakatz burua erditxik moztukot, olixuakin busti eta aluminiozko paperian bildukot eta airfryerrean errekot 20 minutu 180 gradutara. Gero patatak laurdenetan moztuko ditut eta 10 minutuz egosi, iragazi eta frijitu. Gero bitartean kasola baten tipula eta berakatza erregosi, piperrautzak bai mina, eta bai gosua bota, irina bebai eta salda gitzu. Gero hori irabiatu gogu eta gorden gogu. Azkenik olixuakin, arrautzakin maionez antzeko batein, ziapia eta erretako berakatz burua gehitzu eta alioli besakorako saltxe batein. Eta orduan zerbaitzatuko ditugu patatak bi saltzekin eta, perrexi lapurtxo batekin gainetiko lan Alberto gekatzen bosta, hartzuin jatela, gure hortutik, gure baratzetik. Perxia berdu, Alberto, alegia. Azkare? Eta, ketxupa ez diozu bota berrenei? Salsa barbakoa bat olako ez diozu botaten? Hori kastie patata suarrak, hori beste asmakizun bada. Patata suarrak inoiz ez daki, gero zukin bizu bai pile. Baina, normalien tradizionalek ez daki tomaterik. Saltza braba tradizionala tomate barik itxen da. Orduan, ontxe, joango gara itxen. Lehengo igotena da, hori ez, azkenian... Hori bada txuria, erre. Hau erre, orduan, erditik moztukot, hau ikusiko zu zelako politxa ateratzen den, behitu. Holan, eta orduan, hau, olixuakin bustikot, gero aluminioz paperaz bildu, erre ingot, eta gero geratuko da, horako krematxu, eta ez dakik gustatzen gatzuen ez zure, nire nobixu bai, holan, garanuak apretatzea gustatzen. Hori, badaukazu, parkatu, orokorrean emakumei gustatzen ze, nek garaiak eta pasanituen, baina juten itzen lehanen, izeban etzera, lehen guzinaketan hartuta, nire orduko bikotea bebai, grano bat otu orduko, esan zura mari hori sekutzeko hori nerea da. Zuri gustatzen zaizu erre bebai? Ni gustatzen gat, bai. Telebistan bado programa bat, solako grano handia golan da. Eta gainera, Instagramen jarraitzen dut kontu bat, da dermatologa batena, eta da didana bidixuak granoak entzan. Biteli, hori egia da? Bai, abura gaixo nahu, seguroso. Eta ze behar daukaz hori. Eta ze satisfazio motea hori guztiaren olako sumendi batetik ateratzea olako koipea da esatatzen den. Ez dakit, guztau itxengatik guztia. Eta saltzen daue jostailu bat, umientzako, igual zuen umientzako, ez dakit, urrengo gabonetarako edo. Olentzere izango dio, ez? Bai. Saltzen daue, olako izango esan, bizkar bat bezala edo aurpegi bat bezala, eta hor, bai, benetan, badauela. Nik uste dut ez tala berreina. Bueno. Ai, ama. Honena da zuen nerabe, etxeko nerabe eman kakauexeak, txokolatia eta txoixoa, eta lasai ateako diela naturalki oie guztiak. Ni bintzat horrekin atatzen zitzen zidan. Gaiz aldatu gau, zera hoi apuraldizuna daulan programi esteko. Berez, hemen dauko bidakatza pilduta, eta hau erreku 20 minutu, 180 gradutara airfryeren. Bestela, laban bebai, erraleike. Eta hau, aprobetxau zeike, barazki batzuk erretzen zabizela, hau sartu. Oi asko bat erretzen zabizela, hau sartu holan aldamenio izkinatxo baten, eta gero, beti aukiko zuen. Eta zaporia mamutza gaina. Bai. Patata suarrak ero, patata salabraba esaten dan famatu hori Madriletik datorren errezeta bada, eta Patrik esaten duena. Beraie bakarrik egiten dute hor kipula erregozita eta piperrautzarekin da saldarekin egiten dan, olako saltza, benetan min bat. Eta hor tomateana, hor gero puristen inguruan deitzen du, ze hor badaude batzuk esaten dutela, dena bezala, ez? Atzo egin genuen marmitakoa, batzuk esango dute, izokina bota dio, hori, zer da hori ez da marmitakoa. Bale, ez da marmitakoa. Izokin eltzekaria, izokin eta patata eltzekaria dituko dio. Eta honekin berdina, patata suarrekin, hainbat eta hainbat errezeta izango dira, baina benetako suarrak, eta hemen duela 3 urte egin genuen errezeta hori, gaur Patrik ingo duena, hori da, piperrautza, kipula, eta ero salda, eta benetan
suarra, bizia. Eta nik patatak itxeko aldozue edozein patata erabili, ez? Normali erabiltzen dionek kebakak edo... Kenebek. Kenebek, hori. Bai, Quebec da eta Mona Lisa. Kanadako hiriburua. Bueno, erabiltzen dio olako patatak. Nik aukera ez ditut, honek lurrunian eta mikrobien laban itxeko berezixak erabiltzen dien honek txiki-txikitxuak. Guarnixekoak, frantzesak bai ditzen zak, ez? Honek txikitxei. Nik olakoak erabiltzen ditut, hori, gehiago guztetan gatelako, eta laurdenetan mozte ditut, orduan asalta guzti nire kasuan. Baina berez, etxindako zuen frigitzeko patatie, da salbari gure bezue, basuritxu, da satitxu, da listo. Hau ingotena da, niri guztetan jat, egostia lehengo, 5-10 minutu, gero iragaztia, eta gero frigitzia, baina berriz, frigitzia gure bezue zuzenean, frigitu. Eta behin, piztu dugula airfryerra, hori sartzeko, bebai, patatak, bakitzu airfryerren inleikela. Bai, nire asmoa gero, frigitzen maritxuz orokorrean, ez? Bai, nik frigitu era tradizionalien. Bai. Ze gaurko goratu, osteguna dela, orduan gero izango du beste bertzio bat, ez? Patata hauen beste bertzio bat prestatuko du nik, eta, bueno, airfryerra erabiliko du. Eta hemen, puristetaz hitz egiten nahi gana, puristek esaten dute Patrikin behar duen egin behar dela. Aurrena, egozi 10 minutu erorrela, barruti xamurrak usteko, eta gero, frigitu behin, ero bi aldiz, kurruskari geratu da egin kanpotik. Ni bigarren aldiana gehiaizko irutzen zaiz. Esaten dute, hau frigitu eta oraindik ezetasuna behin inezkero bakarrik, oraindik barruaren patataren barruan ezetasun pixkat geratzen dela, gero ezetasun hori kanpora geratzen dela, ateratzen dela, eta geratzen dira pixkat donan txikloso bigun moduan. Nik uste dut, momentuan janda, ez direzu denbora hortarako ematen. Bigarren aldiz frigitzen badituzu, oraindik gehiago lehortuko dituzu, barruko ezetasun hori galdu ingo du, eta kurruskariago geratu da. Ze barrutik, kanpotik egia da, garrantzitsua dela kurruskari geratzen. Nik nintzen nien, Brujasen esan nintzen, eta han badau museoa dela, patata frigituaren museoa. Eta museo horretan, esaten zabien, ondo geratzeko, inbizinula frigitxu oliba-oliban izan biharrian, ahatian koipian. Bai. Eta geratzen zen, egisa da, saporia, zala... potentia zen, Osa, etzan gauza bat olan harina. Eta nik hori airfryerrian egin ditut, txian, eta uste oso urotzian, patata ja zuritxuta eta zatitxuta, holan txip eran, ordu erdiz, gero, ondo lehortzen dituzu, eta horrek itxen badituzu, geratzen batzuk kurruskari. Eta olixo barik, hola, txorrota txikitxo bat, eta oso onak benetan. Eta frigitzeko garaian, frigitu behar baituzu egozi ondoren ondo lehortu. Ze bestela hor zu festa, olio festa azten da hori borborka, eta hori ez du nahi, erretzea da. Eta azala, behin baino, hemen patata honek, patata simurtuak, edo patata arruga jagen dituen Kataluniakoak, pataten azala, ondo garbitu behar da noskiz, azkenean lur azpian egoten da, baina pataten azala kozinatuta badao, ez da inungo arazorik jateko, jan daiteke. Egia da, guk ez daukagula ohitura handirik, zuritu iten ditugu, baina kozinatuta, eta gaina txip antzeko batzuk behin aldira, pataten azalekin, patata zuritzen baituzue atzoko marmitako egiteko. Azal horiek ondo garbituta, lehortu, eta ero frigitu, kurruskari utzi, gatz pixka bota, eta benetan gozoa geratzen dela. Lehen esaten zen, goze garaian eta lehenengo tortilla patatak, aintzinakuek eta, izeten ziela patatan, zuritzen zabizenien, hori gorde, da horrekin itzen zabiela lehenengo tortilla patatak. Gero, hasiko ziren, dena bezala, Patrik, hasiko ziren, finagoa egiten dena zurituta egiten, ez? Irinekin da gertatu zen, garai bateko irina ziren, hori, irin integralarekin eindakoak, trinkoak, eta ez da izan, da sakarragoak eta jateko, eta hasiko ziren, dena fintzeko moda horrekin, ez? Dena harina ez da izan, irine norma txuriekin honek refinatuak erabiltzen, eta gaur egun bueltatzen ari gara lehen gora. Eta patatekin berdina, nik uste dute hasieran dana jango zala, eta gero esango zuten, zurituta, ondo garbituta ez daukete inungo arazorik. Bueno, hemen ere tendentziak berritzaileak eta badaudenez, oin hasi dira lagoman hori, nola da, txinatarre saltza. Ekarri gauen hori saltza pikante dena. Bueno, hasi dira batzuk egiten... Hori da, igual txorien egun horretan, espazinuten ikusten atal horretan, bada emakume txinatar bat estatu batutan bizi izana, eta laogam izeneko saltza bat sortu zauen, eta zan oso pikantia, loan zaukan piper pila bat, baina zaukan puntuko osua. Bai, eta ospinetakoa oso ona. Bueno, puristak eta esaten dute, pekatua dela tabasko botatzea. Saltza hau egiteko, tabasko botatzea,
ezin da inoiz. Ketchupa inoiz. Horrelako barbakoa saltzak eta horrek inoiz. Horrek ez du esan nahi, hori gustoko baduzue, zuek ez duzuela egin behar. Egin zazuen nahi duzena. Guk gaur egingo dugu, errezeta tradizionala. Azkenean, ostegunetan hori saiatzen gara egiten, ez? Errezeta tradizionala, eta ero horren moldaketa bat, o bertzio bat, ero aldaketa bat, ez? Aldo zuen, baina gero ez deitxu patata suarrak. Adibidez, Bilbon badau hor plaza berrian, badau taberna bat, deitzen dela Sorginzulo. Eta Sorginzuloko patatak, izeten die, hori ez, aukitzen da olako saltza braba bat, gero gazigoso saltza bat oran asiatikotan da saltzen duen saltza laranja hori da. Egoten die oso gozuak, baina ez die patata braba. Patata kanaiak. Orduan, hori, eta oso famatu da, patata braba enostien, Bilbon elberrasekoak dira uste dut ezaguna baita ere, gero hor Gasteizen... Oso moderno txue dira. Bai, zazpi taberna dago, eta hor da Kataluniarrera, nik gero Kataluniarrera ingot, elbraz eta Kataluniarrerako berzioa. Zaietuko nahi zolan, tutu, ero olako kopa itxura ematen zagarrari, eta azkenen, egia esan nire errezeta eta patrina antzekoak izango dira, oso antzekoak. Eta, beste ikutu bat esan dezagun, itxura aldetik, Eta hori da, guk ostegunetan pixkat bilatzen duguna hemen zuen aurre. Hori, azkenean errezeta tradizional bat eitxia, ez? Hau, nik uste dut gaur gainera osteguna da nondan da mundu osoa egongo da hori pintxopo dinaterako desietan. Bai. Hasi da pixkanak errekuperatzen, Hor pandemia eta ero gelditu zen, baina gure, duran aldean da hasi da pixkat pintxopotea berriro... Berreskuratzen hasi zaria. Bai, movimentu baten. Egur aldia asko baldintzatzen du. Egia da, maiatza ekaina aldera, hor gazteak, lehenengo azten dira ateratzen, eta ez da izer da, nabaritzen da pilo bat. Zein zinun, ez? Pandemiatik atara da, zein zinun gauza lehena. Hora, atara zozkunean, ni poteura joan. Hora, bikotiekin, baina tabernara joan, da terraza batera, zerbeze bat hartzen. Banien, horatzen, bitu, egia esan, Ni taberna zabadu zaben lehengo egunien hori nagoen. Bai, guk ez da. Egia da, geratu ginela lagun batzuekin, aspaldi, ikusi ginela bakarrik olako bideo dei bitartez, eta gehien bat umeegatik, ez? Umeak bai bota zutela falta, seguk, helduak azkenean. Bai, sozializatzea. Bai, beraie seguk, nahi dala, erosketa egiten jute ginela, beti norbait aurkitzen zen duen, ez? Baina umeak nik uste dute, gu baino gaizkiago pasazutela, eta, eno haitzeiten ez dela sartu egunaz. Hori ez, hau pintxopote eguna da, eta gaur ziur nau jendiatarako dala hor poteuan eta ibiltzera, eta hau da, baina hau ezin datara, ez, pintxopotean. Hau, ezin datara, hau, atara legida, eskatu. Hau pintxo bat ez da, Patri? Hori pintxo bat ez da, baina, guk batzutan bebai arrazaten pintxopo ditzen dugu pizza bat eskatuta, hor, sortzi galardo da bakoitzan dako zati bat. Azkenean pintxopotia da, zehozerekin laguntzea. Niri, grasi zein zosten, ze getxora joan nintzen nian bizitzera, 2006an, zen geratuko gara pintxopotia itxen. Bai. Eta ez zauen pintxopoterik. Jendiak, deitzen zotzen pintxopotiai, poteuai. Holan geratzea, da hartzia pintxo bat, eta gara baina pintxoa. Baina ezan emoten pintxo ordainu da. Ordainu bizein, da nik esan dauen. Poteoa, mozineten alegia. Poteoan, da pintxo batzu gartu zen. Baina ez, pintxopotian igual, ez totzea ataratzen, baina egongo da, nik uste dut egongo dela lekuak atarako zuenak, igual, patata sugarrak, holan, rasino txikitxo bat. Seguro baiet. Kasulatxo txikitxo bat. Azkenean, kontua da hemen, oparitu iten dala beti pintxopotean hori da, ez? Edariarekin, zerbait, eta pintxoa hemen, inoz aipatu dugu, ez? Pintxo lehiaketetan eta suertatu zaigu epaimaikiden moduan egotea, eta niretzako pintxoa behintzat da beti, oinarri bat daukan, zerbait, oinarri heltzeko oinarri bat daukan, izan alda ogia, izan alda, edo zerbait azpian daukana, eta ero gainean osagai bat, ez? Badauka zerbait, olako palillo bat ero gainean, ondo, eta honekin, pintxo bat inalko genuke hartu, oinarri bat azpian ogia, gero patata gainean frigituta, saltza zuarra gainean, eta hori pintxo bat izango zen. Baina hau gehiago razioa izango zen, ez? Normalian razioa izaten dira. Razioa izaten da, eta gero badago aldia, ez? Pintxoa, tapa eta razioa. Nik beti izatu dutzet, nire bezeruei edo bisitan etorte jaten jendia era. Zein da, zein da desberdintasuna pintxo eta tapan artean. Eta ontxe igual lehen egongo zan, baina gaur egun ez dau. Ze berez, tapia da, azuk, edalontzi bat hartzen dozunean, da hemen azpixan jartzen jakona, hori
horrei, erderaz lehen, tapa deitzen jakon. Vale. Orduan, tabernaketa izeten zienez, esain garbixak, gaur egun egoten di garbixak batzuk, geixenak. Baina, bueno, lehen, 17. mendian da tabernak hasi zienean, taberna zauzen eltzoz beteta, da moskitos beteta. Orduan, hasi zien honek tapak jarten edalontzitxen gainean. Eta gero gutxinaka urte batzun ondorioz, hasi zien janari apurtxo bat jarten tapa bakoitzan gainean. Orduan, tapa berez dator, zehose janseikena edari batekin taberna baten. Eta pintxuen sormena, bueno, pintxuak nola sortu zien Donostiko talde taberna baten, 19. mendian, eta sortu zien, deigarri izeteko bezeruen artian, da azkenean eskueteko taberna batera, baizik eta zure da ona jarri zien edatzen. Eta nik esango nahan, pintxuak izeten diela, ogisa, normalien beti ogisa oinarri bezala, olako errezta tradizional edo moderno bat, eta gero beti pintxua edo txotxa. Tapana bakarrik ezagutu izan dut, Galizien egin duen lasterketa batera konbiatu nintzuten, eta Baiona, Galizian badago Baiona ere, guk Euskal Herrian Baiona daukatu, baina ere Baiona badaukate, eta han kostaldean, itxasoa da bebai, eta han junginen, euregi, de tapas, ni lepo bukatu nuen. Juten ziren, eta tokia dira, ardotxo bat, ero gara ardo bat. Ze tapa nahi duzu, eta nola ze tapa nahi duzu. Euskau, dilistak, lakon con grelos, ez da gizet, eta holako kasuelatxo txiki bat, baina, igual, 3 lauko jala erkada dilista bat zeuden. Ero 2 albondiga, ero 2 eta niozen, baina, eta hau presio berdinean da, bai. Nik beti izatu atzire, bezeruei. Tapak desberdin funtzionatzen daue, azkenean estatu mailan, ez? Basoiaz Andaluzia da leku batzutan doainik dauz, baina beste batzutan, ez? Eta leku batzutan txikixa di, eta beste batzutan handixa badi, ez? Tapak batzutan Madrilera basoiaz, tapak egoten di, tapa majuak. Orduan, hori danan arabera. Berez ez da desberdin txasun handiri, baina nik esango naben pintxoak badiela individualak barran egoten dienak eta ordain junbidienak, eta hogixakin normalien. Eta gero rasiñoak izango zila patatabrak, izango zile patata suarrak, izango zen rasiño bat, hori izaten da sukaldera eskatzeko zehozer, horan handixaua elkarbanatzeko talde baten edo, baina gehiago hori da handia, zendiak uste gaur egun, Euskal Herrian goi mailako pintxoak egiten dituzte, eta batzu, badauzkau beti ikusten ditugunak barran, baina zenbat, gaur egun, hainbat eta hainbat taberna eta jatetxe dauzkate, pintxo pila bat eskatu eta momentuan egiten dizkizutenak, eta pintxo razio. Nietzako razioa gehiago izango zen kasuelatxo baten, txampiñoi batzuk, aragi bola batzuk, tripaki batzuk, ez dakit, mingaina saltzan bebai ikusi izan dut. Hori razio bat, ez? Hartu eta 2 lagunen artean, ez? Elkar banatzeko zerbait izango zen, ez? Pixkat. Eta pintxoa, bakarra. Bila, darma jartzen gure erfraierra. Guk, txapelketa hauetan gaur egun, kritikatzen zen, egiten dana da, goi mailako sukaldaritza, hau da, Michelin izardun jatetxe batean egiten dan sukaldaritza miniaturan, ez? Eta badaudela batzuk, behar duzula, pintxo batzuk, pintxoa niretzat kakotxa artean, niretzat nik horri pintxoa ezai gustatzen ditzea, hoiei hartu, eta ero olako popieta bat hemen, eta popieta horrekin ez dakit zel likido botatzen niozen, da ero behar duzu sardezka eta labana, eta hori jateko, eta oso sofistikatua. Nire ustez gero gauzia asko aldatu da, ez? Pintxua da, gauza bat izaten dela informala, poteuan ateratzeko, da zure tragu hartu, da pintxo bat jan, baina horan, zutik, da bestiokin, berbaitzen da, zeuze, da gaur egun badauzolan gauza sofistikatuak, eta... Pintxo batzo, patrez, atorula. Ai, ama, nora, etorren izan, arza jartzen alzuen zarreran, edo. Donostiko aldezarrien itxizabien da, ez da existitzen. Baina zauen zeruko izeneko leku bat. Eta hor ataraten zaben, bat zan, hogera de bakalau. Eta horako 8 euroko pintxua da, botatzen zutin horan aixe bat, ez dakiz bat. Hori da, goi mailako sukaldaritza, azkenean, gauza oso txiki bat. Hor bado, nitrogenuakin, eta holan hartuta keia botatzen, eta... Errezeta. Errezetia. Hemen patatak egositxa dauz, eta iragazi inditzugu. Gero, hemen txeba daukau, tipula eta berakatza, suestituta, gorrituta, apurtxo bat, eta ona botako, piperautz gozoa, piperautz mina, pikantea. Neurri berrian? Neurri berrian. Gaur,
ondo portauko naz. Bai. Ez da pikante gisa. Justoan, bat utzin duzu gutxeo eta, hori izan, eta hori mina. Ez, hau justo gozoa da. Bai. Baina, lehen esaten da, piperrautzarekin inbar da errezeta hau. Eta, bueno, oso min salea basarete, biko behiarakada mina, bat gozoa. Bestetera alba da, bueno. Suarrak. Izen horrekin, Patri? Izen horrekin, minak izan bidie. Naiz eta zuri ez guztau pikantia. Bai, eta truko moduan, mina, zerbait oso pikantea bada, esnea. Esneak lehuntzen du egia da. Eta ogi mamia bebai, esaten da. Ogi mamiaken probatu izan dut eta gehiago lehuntzen dit esneak, esneak ondo iten di niri. Hemen txorrota da bat, gutxitain egin behar izan dut, uste dut behinero, baina ez da izo pintxopotean gainera. Zeuden olako egaltxoa jateko, egaltxoak oiaskoana frigituta. Eta ataltzen zizuten olako bandeja handi bat, 6-8 saltza pikanterekin. Eta batek etiketa bat zeukan. Kontuz, oso pikantea. Eskuan ora juten da beti, Patre. Kontuz. Bueno, erre ingine. Nola ez? Baina, erre hartu busti saltzan, jan, eta saltza pixkat hemen eskuan ezer esan geratu horra egin askure, eta gorri, erredura bat. Ez zizuin begira. Begian sartu banan, akabo, hemen pirata bat izango zenuen lankide moduan. Hemen txedaukau. Gure saltza, botaotzat salda, oiasko salda da, azkenien. Bai. Orduan, botaotzat oiasko salda, da hor egongo da, 15-20 minutu hemen utzikot, hemen gozuan, da horren, hemen guaukikot lan itxeko, eta hor joango da, plop, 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 lasaitxo. Hori gero birrindu ingozu? Hori gero birrindu ingot. Oso ondo. Eta hemen joango naz, patatak frijitzen, lehengo olixua berotzen. Eta gero ingo saltzea. Hor, bada zerbait, hauek, puristen artean oliba kilore olioa erosuko zerbait irakurri zu, Patri? Patata frijitzerakoan nik ez dut ezabez irakurri. Baina eskenean, ez dakit, niri oliba olioak patata frijitzeko, pentsatega demate hotzara sapore asko. Orduan, nik guztatega sapore lehun haua, eta nik itxote kilore olioak. Baina hori gustora dau, Hori da, gure etxean, olioa zaldea gara. Nire amak, nire amamak ekilore olioa da, baina nire amak danatarako oliba olioa. Gaina bakarra dauka, ez dauka bat entzaladarako hau gradu batekoa, 0.4, danetarako berdina. Ostra, nik entzaladarako bauzka batzuko lan berezia... Ez que nire amak dauka berezia dana, hori extra virgina eta aukitzen dau, horretarako itzen dau dana, da kroketa frigitzeko, eta ez dut joan ma. Ez dau merezi eta gainera gero esaporia fuertiago ematen dut. Bai, baina, a ber, jende Alexanderre berdina iten da. Bai. Baina ni, a ber, Ales, olibak eta oliba daude. Nik erabiltzen dut ensaladetako oliba bat litro erdiak 10 euro balio duena. Eta bai frijitzeko bai erabiltzen dut beste oliba bat, baina horrek 5 euro balio ditu. Orduan, 10 horreia bai emango zidala... 10 bakarrik eta hartu eta holan botilla hartu eta... Bueno, eso lan ez, ogian. Botako... Atarako lan... Esan dut zuten, granotxoren bat... Alzataraten dan. Baina ez une bizkarra? Ai, mutilez. Batean hori konfiantza, ni mutillana eta behin lagun batek esan zuten, kenduko ez da sola lamen aurpo izan atakatez? Lagunei ez. Ez, hori bikotean dago da bakarrik? Bai, hori da gauzat intimoa. Vale. Bueno, a ver, enazen erre. Hola natarako, bitu, enfokau hau, editor. Lako zelako krematxu. Hau edia efektu espezialak. Bentsat aguak inzabizeitzen ze, Edo ze gauza espero nauen, mutil. Nahi duzu besteak? Ez nahi. Ez nahi eta txorienetarrak ziur ez tabela nahi. Oitxuta, Patricia, azkene, a ber. Bueno, ez dakit, ez dut uste. Zeinek ez du ino hori? Ni oitxuta nago hemen kameratek kanpo, baina eurak ez. Baina naturala da, zuk aize bat daukazu, bestela pustu iten za, eta altura hartzen zagoen. Eta ez dago. Jarrai dezagun gure saltxarekin. Bai. Hemen dauz saltxa bat eitzen. Hemen olixua berotzen gure patatan dako. Da hemen inbio ali antzerako bat. Orduan, botako gure ekilore olioa. 100 mililitro hor jarte dago marka. Zenbat koiaraka da? Ni hori garrazitik, zukaldare pilateka hartu, 6 koiaraka da botako izkiot hemen, 3 koiaraka da. Bueno, koiarakada bakotzako alkulo bat egin dezazuen, 15 gramo dira. Orduan, 100 izango dira, 100
Eta koiarakadak, zelako koiarakadak izaten dira da, beraz, adibidez, niri grazia maruzta. Lau koiarakada irin. Koiarakadak izan leike holan, edo koiarakadak izan leike holan orduan. Eta hori baino hobea da, ziapea. Txoine? Honei, ziapea. Gero, botabitza bai, arrautza, eta hor erretako berakatza. Gordina botatzen batzuzue, indar gehiago izango du. Bai, baina erretakuak, ez da bain beste aukiko, beraz, botakotza hausen bat. Bai, banak. Ni bota bilora. Ni berakatzen ez da badin gero oso bixi atarate bada, ez hori botakotza zerua. Bueno, gu kuadrian badauko Amelia, eta bere amak, roskillan, pasako diazu ama roskillan errezeta? Eta bai. Eta, bueno, azten zara hau, eta gero irina jun botatzen, berak eskatzen dizunan arabera. Hola, geratzen da begira. Ez tozta niri ez esaten, Eta ez tozta ezer esaten niri. Ez tozta ezer esaten, eta jun botatzen beharra da. Claro, ohituta dagoen hortarako, badaki, ez dakiz ze lodier hartu behar duen orea horrek, ez dakiz zelako geratu behar den, koipetzu ero ez, eta badaki, bota neikua dala, zera, irinak, egia da, batzutan ezeago egoten dira, lehorragok, urteko sasoiaren arabera, eta orduan gehiago ero gutxio behar dute, ez da beti, holan, zehatza, ez? Honek eskatzen dutzu berakatz gehiago? Hombre, ikusita hori bota dutzu zula danez. Ez da oso bixiatela. Gatza bai? Ospine tantxakot? Ez, hola, nik ospine nik abelikot. Bai, nik gatza bota bitzat. Bai. Eta hau, listo. Orduan joango gara. Bueno, hau bai, gordeko hau. Vale. Eta ontxe, irabiagailua garbitxu inbiotenez, hau birrintzeko. Eta olixuak ondiokan, bero gehiago hartu bidagoenez, segitxoan gatoz, patatak frijitzera. Bueno, ikuste duzu, saltza plop, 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 plop. Bai, eta dabi esaten, kontuz nirekin. Bai, lehen probau dut, apurtxo. Probau oso? Bai, probau dut, pikante dau. Suarra. Bai, suarra dau. Bai. Bueno, a ber, patata suarra normalean egia da, bueno, tabernetan hartzen du ditugu, eta edateko zerbaitekin lagunduta, laguna artean, eta hori pixkat, gure kulturaren barne badago, ez? Guk kulturan badaukagu txertatuta hori, sozializatzea tabernetara joan, da lagunekin zerbait hartzen duen bitartean, kontu kontari ibiltzea, eta horako rezeta daudenean tartean, bueno, kontu kontari mingaina ez da isilduko, ze, claro, postutzeko, eman inbar zaio. Eta hor, bueno, hori, ez dakit, zorionez ere, baina gure kulturak badauka hori, eta gauza ederra da, Zer? Hobeto entzungo jatzula. Bai, lehme bai, Hor Iñaki artista bada, da. Txoina hau, erretira bingot. Bai? Pikante, bueno, ostra. Pikante geixo bota. Gero atzetik dator, hasieran horan probatu, eta, bueno. Ez, hasieran igual ez da ematen, ez, baina... Eta hemen? Kontuz, Ui, oma... Salto, nadie ni gustora. Bai, eta biharko txorieneko emankizuna suspenditu egiten da, bi aurkezleak erredurakin daudelako, 6. graduko erredurak izan dituzte, patata suarrak egiten. Esan zinun lehenko gunean, txarrak izaten dira karameluan erredura, baina patatanak... Honena bai ez da txarra. Hor, bueno, erredura bat eindakoan, lehenengo urrotzetara joan, urrotzan azpian jarri txurrian, eta urrotzakin eman, eta bueno, gaur gero oliba, hori gure garaian tipiko izatezan, olibarekin zerbait holan pixkat ematea, eta hidratatzea, azkenean hidratatzea, eta bueno, erredura txarra dira, beti, nik uste dut jatetxe guztietan bada olako krema berezi den bat, erreduran dako. Eta zuzeitxo oso gatza patatei, aurretik ero gero? Gero. Gero? Nik gero beti. Baukatonan gatz bat, ditu berezixa. Lengo, atzo erabili nagoen gatza berakatzakin. Bai. Gatza bat dala mina. Bestia belarrekin. Nahi dozu bat berezixa erabiltzea edo gaur? Karo, horren kontra zeiten oso, esaten botez, zein oso, normala jarri, zenik zuri kaso inga. Ez, nahi dozuna, bai, noski. Normala jarriko zenik uste dut. Zapores berdinetako presnao, Horri izango zut oramanen kajoi urtan, ez? Ez daukat. Atzera joan ez dartukote, baina ez daukat, berez normala jarriko zau. Bai. Beitu, zelako puntua daukan, honek geixo frigitxu bihau, Bai, baina behin. Behin, bai. Behin, baina ondo frigitza.
eta kolore poli bat izan arte. Eta gero, saltza gaineti bota berzai, bai ero ez, ero aldamenio. Suarri gaineti botatzen zaio, Ni gainetik. Ez dakit, ez jakindasunetik ez dut. Beti gainetik. Hau frikitzen doian bitartian, bota bitzat, gero gainetik jarrikotzaten perrexil freskua, apurtxo bat. Hau, bueno, apaintzeko itxendot eta apur bat politxo bat aratzeko, baina. Vale, eta nola ingoz, ze hor batzutan aipaintzen dute, sartu, patatak azpian, Bai? gero saltza suarra gainetik, eta gero alioliakin nola marra batzuk, gero aliolia, nola izango da? Ez, nik ingot, oza, tradizionala, hau da tradizionala eta 2.0, da zu joaten bazara, ba, Madrileko taberna batera, Madrilen izaten dio lan patata suarrak. Eta nola izaten da? Ez ditut hangoa die oso tipikoa patata suarrak. Bai, ni Madrilen esan, Gutxitan egon zara? Oso gutxitan, eskalatzen, mendian, orduan mendian egon gara, eskala tabernetan egon. Madrilek merezi dau, bitxita bat, bi, eta hiru. Eta gero umeekin, umeekin jun ginen olako... Parken batera edo. Parken batera jun ginen, duela urte batzuk. Anegoten die. Egazkinen, baina ilusio gehiago egiten ziren egazkinen juteak, gero parkea, egazkinen joan ginen, oso aurkera, oso merke aurkitu gendun, eta ume ilusio egin zen parkean da, ondo pasatu zuten, baina emozionatu ez duten egazkinekin egaldiarekin. Eurgen ziren, atrasio parke batera, baina hori da atrasiorik haundixena, ez? Hombre, egazkinean, nik lehenengo egaldia hartu nuen, 32 urterekin uste dut hartu nuela, sekula egazkin bat hartu gabe, eta nik ez dakit, nire arpegiak grabatzeko izango zen, nik joan irriparre batekin, baina guri, bakotxean da kuadrian da beti guztada izan zen dugu abiadura eta hori, eta arrankatzen duenean da, asientuan, aulkiaren kontraban, atzea egitea da, nire guen esaten, zauta gozada. Bueno, ja honek, urre koloria dauka, ataratzeko garaia, eta hemen botakotzau gatza, ez da? Bai. Behin, labatik kanpo, ondiokan ez. Honi botatzezu gatza. Bitu gatza dauka, bitu gatza. Eta, saltza. Oi, mali hori. Ez, hori zikin ju. Bueno, hemen txeda gure patatak, kenduko zabolan olixua gainetik, ze, bero, min, ze. Suagak. Bero. Ez da zutu lertzen. Bero. Bero. Jaizu. Zesaten zauen zura mamak? Gata goloso selekaman loziko. Horre bai jakin. Ez ni amama, toko eta gordo hori beria. Hori ni amak esaten da, bere amak esaten zabela hori. Zer esaten zauen zura mamak? Naparrako ardo gorria, ez da? Hori da. Ai, ama. Bueno, hola xe jarriko itxugu honek guretzako, eta horrek argazkirako, eta ontxe. Gure saltza braba, gure saltza pikantia jarriko zaolan gainetik. Hala, bota, venga, ez da beldurrik. Ez da beldurrik, zuk bilurra daukazu edo? Nik ez. Ez nia joan prestatzen. Ez nia hemen? Hoxe. Eta ontxe? Botillan dagoen zuri guztia ez da ez nea, Beito. Apurtz bagei, jau. Beitu, nidakidan bat azarre da hoia. Gai, hor da burua egin honetan. Gero berak lapikotik bera gartarako eta jazta. Eta ontxe? Dena bere guztu ezin da. Bere menpegizi gara, azken aldian, Txina, eta plater txikitxo bat, jarriko talan txikitxo bat, hau, argazkirako utziko, oso politxa geratu da. Betxu, gure patata suarrak. Ze goxuak. Ez takigu? Bueno, nik bakit. Txoin. Mena bitxoten. Prest ikusten saltia. Hauek igual alioli gabe esasarratzeko. Bota gure. A ber, jarriko zagolan aldamenean. Ez, bota danean. Hola, aldamenean gero alesentzako. Eske pertsona bati ez gustatzen maionesian, ikuste dut taldetik boten bideo gola hori, Baina, eske gainera da ze persona. Osa, harria jaten dituen tipo hori, bueno, gauzatzuk ez aizki gustatzen, baina bestela harriak ere jaten dituen tipo horri, honez ez gustatzea. Alioli gainera. Ez nire daluntzi bat, meseduz. Ez da pikaten. Eta ikusita, Patrik egindako patata suarrak ze arrakasta izan duten gure lantaldean, nik ingo ditut patata suarrak kataluniar erara. Ja ez geratzen.
Hore egon da platera apur bat, planua apaintzeko, baina betxo ekarriko platera, zema geratzen, zuan asaltzen. Ni hemen bilen bitartean aurreatzen ju naiz. Bueno, ingo duguna da, Patri, lehen, olako txupito antzeko batzuk, ikuste duzu hemen kopa antzeko batzuk, ustu ditut, lantaldea, eta hau beteta zegoen, Eta oraindik ikusi dut hau, eta batzuk ordein behar dira honentzako, bai. Bueno, nola ingo ditugu? Hauek ingo dituguna, azkenean, Patrik induena, lehenko, tipula erregosten jarriko dugu, erregozita dauenean, 2 piperrautzak botako dizkiogu, baratxuri atal bat baita ere, eta gero nik tomate saltza pixka bat botako diotor. Birrinduko du, eta saltza suarra egin da izango du. Bestaldetik ingo du alioli bat. Eta gero, 2 saltza horiek nasi ingo ditugu. Eta nun botako ditugu? Patata hauen gainean, horrela kopa itxura emango diet, baina patata frigituak inaldira, 10 minutu egosiko ditu baita, eta ero air fryerrean, azkenengo 15 minutu, 10 minutuak frigitu ingo ditut. Orduan, geratuko dira kanpotik urruskari, edalontzi itxurakin, eta ero txupito moduan, ikusiko, beteko dugu, ero pixkat, eta honegin, da gora San Fermin, eta dana. Hau eiteko nola iten dan? Horrela, pixkat moldeatu ingo ditu, lan itxura emango dio edalontziana, hortako nibe, patatak aukeratzen ibili nintzen, frutaren dara, eta bai, txikitxoak. Besta txupitun alde bera, kubati izango izan horan patata brava haundi bat. Bai, bueno, gu sagardo edalontzi esango zuten batzuk. Eta gero lako gailu batekin, patatak zulatzekoarekin, pentsatu nuen eitea be bai. Gailu hori normalien zetako erabiltzen da? Honek guarnizio moduen atatzeko. Patatan dako da aproposa? Hau da patatan dako, bai. Sakabola, erderaz, bolak ataratzeko. Patatan dako da? Normalean, barazkientzako, baina patatekin erabiltzen da gehien bat. Eta da bolak ateratzeko, horrelakoan, meloiak inin alduzu, bai nahi izan ezkero. Orduan, ura, gatza, eta esan dakoa, 10 minutu, egozingo ditugu hemen, gure edalontzi txiki hauek. Eta pentsatzen nuen baita eitea bestela, zagarrak bihotza kentzekoa izagarrak, horrakin, eitea tutu batzu moduan, aldetik alde urraspira zube bai, eta zube bai. Holan, zulatu eta hor betetzen. Igeri nahi dabe, baina gero urez betetzen baitxuzu, jeitxitzen dira. Hori. Bueno, orduan, hemen olibolio txorrota da bat, baratxuri atal bat. Eta bakitzu, ontxe, lehen ezadotez, bai? Hau, bagabizela poteuan ontxe ostegunetan egoten dan pintxo pote honetan, eta geroz eta gehiago jendia talaten da txakurrakin. Txakurrak pasio eman da hori, lagunekin zeo hartu eta, bi bider bat olan plana. Eta ontxe, esaten da, notizia hor kurioso bat badau, eta esaten da txakurrak inbidisa daukela, zezuri ikusten dutzu lagunekin terrazian garagardua eraten, eta ontxe, endauela garagardo bat txakurrentzako berezixa dana. Jendia, nire kuadriakoak hori desiatzen nahi dira, bere txakurrai ere garagardotxo bat atera, eta urrengo gunean txakurra ateatzea, eta txakurrek ez du atea nahi, ezan da. Alkoholarik izaten da, txakurrandako, baina ez dakit izango da nolako infusio bat, edo aparrakin zehose konbutxaren bat, edo igual izango da, ez dakit ze izango da, baina antza badauka garagarduana, baina gero izen omen da beste gauza bat. Bai, ez dakite sukuren bat, edo nik ez dut probau, ez dut ikusi, eta nik enotzan... Hori galdetu anotzen, Patri. Nik enotzan dunari olako gauza zerbitzatuko. Badauz, abiez nire etxe azpiko okindegixan, egoten da, olako soka bat edo hor txakurra lotzeko, da gero... Eta kanpoan edalontzia urakin bat, ez? Hori, bai. Da hori pentsata detaile politxa, baina garagardoia pentsata da apur bat geixegi dala. Bakizu zeinik gustatzen zaien asko garagardoa, eta horrekin berai trampa jartzen zaizkien? Zure lagunei. Listorrei. Bai, Patri listorrekin oso ondo konpontzen da, gaina hemen gu naturan gaudenez, txorienen hainbat aldiz inoiz mosketaren bat behar izan dugu, hemen daude listor batzuk, eta listorrak... Natura singuratuta da, gu gauz euren etxien, eurak ez da, gu gauz eurei molestaten ez, edo orduan, ona etorten die. Eta listorrek jatia gustatzen zaie. Bai, eta hemen gauza gozuek egoten dinez, ona etorten die. Da lehen gugunea, irakurri nagoen gainera, notizia bat, da esaten zabien, erlien bizitza, badabira, murristen, eta geroz eta erle gutxi hau dauela, txorienera ez dielako, etorri. Ze hemen itxen bazu ikerketa bat, hemen ez da kopurua geizten. Hemen egia da listorrak etortzen dira, eta listorra badira, holan, zua jute mazate inoiz mendira jatera, eta eramaten duzu patata tortilla hoi asko erre batero, listorren bat beti agertuko zaizu, ez da zeu zaimen daukene. Baina honek ez di asiatikoak, honek edin miramonekuak, honek ipuzkoar die. Eta hoien dago trampa bat izaten da, hartu botila bat plastikozkoa zulotxo batzuekin egin,
hor garagardoa edo azukre pixkatekin, eta sartu egiten dira sartzeko aukera, eta ero likido kutzen du, eta ito egiten dire hor. Eta, Koitxauak. bai, hemen egoten dienien bueltaka zu koitxauak ez tezu esaten. Ni no esaten zer esaten da, baina holako pila jarri barko genituzke. Nire amak aukirtzen dau garagardua hortuan, Bai. ze horra joeten die, holako bitxituak eta horra joeten die da orduan da, zehozen naturala holan pestizidak eta ez erabiltzeko orduan aukitza hor letxugak eta gauzak, eta jarti ditxu holako edalontzi batzuk garagarduakin, eta horra joeten die. Berakatzasen bat. Jarri bixi. Gordinak die, Patri? Bai. Hone gordinak die. Neria fina zauen, azkenean gero zaporio, ez da, fina zauen, ze erretakoak jarri ditugu. Bai, ez oka, nola, esan fuertia, esateko, ali jatu. Esan dute, urrengoan jarri biletela berakatz gehiago eta pikante gehiago. Zapur bat, nire guztuz soso atara jat. Bueno, banik ospin txorrota gustatzen zei botatzea. Bai? Hemen, gatza ere botako diogu. Eta, lehenengo, ekilore olioa. Eta ardo txuri esala. Ekilore olioa. Eta gero, jongo naiz, oliba olioa botatzen beharrala. Hartu. Eta... Hemen txorienen egia da, egun batean alioli originala egin genuen, motrailuarekin. Eta, ostra, hori fuertea zan, Bai, fuerte, oso fuertea fuertia da. Eta hori jongo naiz, pixkanaka, oliba olioa botatzen. Osa, zapore potentia dauko, gainera gero landu inbiozu, hor eskuakin. Ze horrek alioliak, benetazkoak edo originalak, bakarrik dauzka bi osagai, ali, oli. Bai. Edo, hori katalan ez da, ez? baina euskeraz izango zen olixu eta berakatza. Bai. Beraz, olixo berakatz gauzatxo bat dago. Bueno, hau listo dago. Eta orain, aliolia, listo. Eta gogoratu, Katalunia herrera da aliolia gehi, alprotu. Gehi hemen ingun saltza zuarra. Zunan dago. Bai, zen horren, Madrile aldian eta hor, para suarrak asko jaten dibe bai, hor bakarrik botatzen dutze saltza suarra. Hori, piperauzakin, tomatiekin batzutan injakua. Eta gero, Katalunia aldera joten bazue, hori izaten da alioliakin eta saltza suarrakin. Iko jatzuena edo. Zuloa garbitzeko ezin hobeko errezeta daukazu hau. Hemen altzatu zaidana zurretik gora. Eta, bueno, ezer ez, honi utziko dio hemen pixkat kozinatzen, likido pixka botako diot, eta ospin txorrota da baita ere, Katalunian botatzen diot hemen. Koiarakada bat gutxora era, 15 gramo. Patata hauek, orain, atara ingo ditut, oliba olio txorrota da bat, baina, nun, hemen. Airfryeran jarriko ditut patata hauek, oliba olio txorrota bat, eta nun gorrituko ditugu? Hor, ez bauzkezue airfryerra ero, hau frigitu behar bauzue, patata gogoratu ondo lehortzea, mesedez. Ze bestela hemengo ezetasuena oliba olioa eta ura ez dakizegatik ez dira ondo konpontzen. Ez dakizegatik, asarrenen bate izango zuten ez dakit noiz, baina ez dira ondo konpontzen. Guk, hoxe, beste 3 minutu utziko dieta hauei. Jarriko ditut hemen, airfryerrean 10 minutu, eta bastatzera. Orduan, danak nastu inbitxuzo. Bai, hauek doaz. Pentsatzen platerian bertan. Ez. Saltza da, bien nasketa bat, hau da. Bai, aliolia eta pikantia. Eta aliolia. Orduan, bueno, zer atera alda gaizki hemen? Hori gero ez bota, hortik azpamarra pasabidata. Nik honek patatak ikusi naren lehenko aldiz, zer jarolak intzitxula. Eta horrezkero bai oso popularra bihurtu dien. Hola, natatzen zen plater bat, 6 edo 7 patatakin, da holan txikitsuak. Holan, bat, olio pixka daukate, claro, olio ostin behar da. Bi, 3. Torkongo saltzaz beteta. Bueno, ez da beteta. Beteta ez da izango hausartegia, Patrizia. Ez. Hola xe. Hanek ikusi ditxudanak izan dira betetak. Abuela Rusiako pon. Barruraino, ala, janumiek. Hartu, hemendeko zue, ala. Eta... izan da dila, izan beharrekoa. Baren horako ez, sumen ditxot txikitxuek. Hemen dauzko zue, gure patata zuarrak Kataluniar erara.
Probatu ditzagun. Ditzagun, erdi, hau. Zuk moztuko zuruan. Barrutik biguna, azkenean, egozin dudulako, eta beroa. Oso. Hau! Bihar ostirala eta lanea etortzean nahiko dugu. Baina guztutau, ale seri ere, naiz eta maonesa izan, gustatuko zaiola. Bai, disimulatzen da. Aixu ba. Disimulatzen da. Disimulatzen da, maonesia ez daukala ematen dau. Eta honekin, lagunok, eskerrik asko txorinek usterren, eta bihar hemen izango gara estintore batekin. Agur.